Jan Diego gazta erdia olimpiar jokoei. Beren lanak eginda, dominarekin edo gaben, hasi dira kirolariak etxera itzultzen. Eta etxerako bidaia emozioz betea izan du Maialen Txorrautek. Omenaldia egin zioten atzo Donostian. Omenaldi ederra izango da Txorrautentzat ere, Usurbilen sortuko duten Urbiziko kanala. Bere izena eramango du. Finalerdietatik kanpo geratuta, begiak lausotuta eta animoa bailduta izan behar izan diagur Sergio Fernandezek olimpiar jokoei. 400 metroko eziduneko sailkatze lasterketan 7. izan da. Eskubaloi selekzioak ere ez du emaitza ona lortu. Galdu duen arren, finalitu dira bertako euskal kirolariak, Julen Aginagalde eta Eduardo Gurbindo. Julen Aginagalde gainera debuteko partida zuen gaur. Espainiako jokeiko taldeak urratz bat aurrera egin du eta final laurdenetara sailkatzea lortu du. Pauso bat aurrera eman du beraz, taldekide den Jose Maria Basterra otzoa euskaldunak. Aurrera egiten ari da Peponeteren, egunero bilazterketa egiten dabil eta azkenekoan 2. izan da. Guztiei aurrera hartu diena Emma Makion australiarra izan da, urrezko domina eskuratu du 100 metro estilo librean, eta 51 segundu eta 96 euneneko denborarekin olimpiar marka utzi du. Etxera itzuli behar izan du Alemaniako txirrindularitza selekzioko teknikari batek, adierazpen arrazistak egitea egotzita Alemaniako batzordeak etxera bidali baitu. Parte hartuko ez duela iragarri ostean, Simon Baizen utzunearekin jokatu zen atzo gimnastika artistikoko finala. Sunisa Li da txapeldun olimpiko berria, Simon Baiz herrikidearen leku hartuta, orekak eman dio urrea. Kirolariak olimpiar jokoen fokupean, atletak ez ezik orekariak ere badira. 6. uztaia saioan bi alde horiei emango diogu bidea, kamara atzekoak ere ezagutu ditazuen. Erastun Morea. Gaur, Erastun Morean ezagutuko dugun kirolaria Alix Miliat. Emakumeek 20. mendearen hasieran kirol gutxi batzuetan har zezaketen parte olimpiar jokoetan. 1900 urtean 1000 kirolaritik 22 inguru ziren emakumeak. 1920ko olimpiar jokoetan, emakumei atletismoko probetan parte hartzea debekatu zien. Hori ikusita, Alix Miliat atleta bretoiak emakumeen Frantziako Kirol Federazioa sortu zuen lehendabizi, eta gero, emakumeen nazioarteko Kirol Federazioa. Emakumeen olimpiar jokoak antolatu zituen, 4 guztira. Aleginak fruituak eman zituen. Emakumeen atletismoa sartzea lortu baitzuen olimpiar jokoetan. Podiumera igotzen direnak ditugu izartzat, errekorrak gainditzen dituztenak, mugarri berriak ezartzen dituztenak, irabazleak. Baina badira bestelako irabazle batzuk, bizitzaren oztopoak gainditzen dituztenak, hori ezariko gara gaurkoan. Beren lurraldeak utzitako errefuxiatuak izango dira aurtengo jokoetan. Siriako eta Sudango gerratik ihes egindakoak daude, Eritreako askatasun faltatik, Irandik edo Venezuelatik. Guztira 29 izango dira munduan dauden 82 milioitik gorako errefuxiatuen ordezkariak. Bandera zuriaren pean lehiatuko dira. Horri zurian idatziko duen beste kirolari bat Lorall Hubbard izango da. Historia egingo du. Olimpiar jokoetan lehiatu den lehen atleta transgeneroa izango da. Alterofilia modalitatean egituko da. Besteen samarintzeko asmotan goze greba egin du Andrei Krasanka atletak. Bielorrusiako egoera salatzeko eta Alexander Lukasenkoren erregimenean dauden preso politikoei babesa adierazteko. Joko olimpikoetan zilarrezko domina eskuratutako atleta talde nazionaletik kanpo gelditu zen 2008ko hauteskundeetan gobernuaren kontrako protestak babesteagatik. Argia bilatzeagatik itzalean gelditu behar izan du beraz, Krasankak. Izango dira itzaletik argitara bidea egingo dutenak ere, ziur.